Azkenengo urteetan, tresna elektriko eta elektronikoen kontsumo eta produkzioa areagotu egin da. Hau, arazo larri bat da bai pertsonen eta bai ingurumenaren osasunerako. Horren ondorioz, Emaus Gizarte Fundazioan kontsumo arduratsua sustatzen dugu. Tresna elektriko eta elektronikoetarako birziklapena eta berrerabilpena sustatuz. Hondakin hauek 7 frakzioetan daude banatuta. Gure fundazioak 4 modu ezberdinetan jasotzen ditu aparatu hauek. Lehendabizikoak komertzioetan, ekolekekin dugun akordio baten bitartez, Gipuzkoako komertzio ezberdinetan jasotzen ditugu RAE ezberdinak. Bigarrenik, dendetara hurbiltzen den edozein bezerok bere aparatu zarra edo erabili nahi ez duena ematen digu. Hirugarren, Gipuzkoako herri askotan dugun kontenedoretan aparatu txikiak ematen dizkigute. Eta laugarren, dugun bilketa taldearen bitartez, telefono batera deituz eta bilketak antolatuz.